Gabon guztioi eta ongi etorriak izan One Clubera, gure euskarazko lehenengo saiora, bakizute, bueno, denborakin, aipatu dugun gauzatxo bada, gure proba bat ikusteko ea zer nolako harrera duen, horrelako zuzeneko bat, esker mila, Maita, 16 hilabetetxo praima hemen utzita, dirua guzten, beraz, esker mila, eta... nioena, pixkate bakizute hau proba moduko bat izango dela, ikusteko ea zer nolako harrera duen zuen gantz, ezkenean badakigu ba, zuetako askok ba, etzaretela euskadikoak, ez euskal herrikoak, ezkenean batzuk baditugu andaluziarrak, beste batzuk madrildarrak, orduan, ezkenean, bueno, ba, ikusi nahi dugu eta probatu nahi dugu nola baiteko, bueno, saiatu nahi gai izaten pixkat fidelak guztionzat eta bueno, ba, nolabait ahalik eta bueno, saio bueno, ba, gehienak ekartzen ona ba, guztionzat eta horretarako gaurkoan hemen dugu Jokin Goikoetxea askok ezaguna izango duzu ziurrena igual ez bere aurpegia ja, baina bere hotsa ziurrena eukiko zute, noiz baita aituta, nahiko famatu egin azkeneko urtean da zoneko esataria da, Euskal Herriko taldeak normalean emate itu, eta, bueno, Jokin, ba, lehenik eta bain, onge etorri izan. Bai, eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, ondo, hemen, ordenadorea, mobila, bai. Boomer modun. Boomer modun. Euskara hutsan gaude, baina badaude nolabait anglizismo batzuk ezin dienak ukatu, bai, azkenian bai. Azontan egokia da, bai. Bai. Bues, handiazu, ez dizudala etxean harrapatzen, lagun baten etxean zinela, ez beraz, karo, baina ez zaitut zona de konfortean harrapatzen, baina bueno. Ez, ja, jokozkampo da. Jokozkampo, bai, total. bueno, lehenik eta behin, lehenengo galdera, Jokin, zure lehenengo partaidetza da Twitchen, noiz baita emendik pasazea, zuzeneko batean? Ez. Lehenengoa. Oso galduta sentite naiz. Virginia zara Twitchen orduan. Virginia naiz, nire lehenengo aldia zukin izango da. Jose Politxa, ze Politxa, Jokin. bueno, lehenik eta behin, Jokin, zunuko azea? Piskat, bueno, guazen... Tolosarra. Tolosarra. Ai. Zeona. Ai. Zeona. Posible eta dina galdetu? Bai. Berrogeita bat urte beten ditu. Berrogeita bat. Ostras, zeona. Vale. Eta nolatan hasten zea dazonen? Nik imaginatzet gazetaritza ikasi duzula? Komunikazioa? Ez. Ba, ez. Ah, ez? A ber? Ez. Intrusismo laboral. Intrusismo laboral. Bai, txakurrake bai atean nahi du. Ah, bueno, basartzia, lasai. Sandiazu, grapa izen azula, ezta? Grapa izen azula, bai. Grapa, igual nahikoa, Grapa, ez, kasetaritza ez nik hasi. Kasi nun, bueno, filologia. Eta... Euskarazkoa. Bueno, inglesa, euskarazko minorrakin. Ah, bitu. Eta, bueno, ezea, Bartzelonako, Bartzelonan bizi nintzen lehen, garai baten, bueno, haine bai, hor nabil Bartzelona eta Tolosa arten, eta jarri zuten iragarkia Bartzelonako euskal etxen, eta lagun batek komentatu zian, haizu, hau igual interesatzen, haizu, zegulen Tolosan irratzaio kiba geneukan, eta, bai. Bueno, horretik, suposatzet komentatuko zitela, eta hola, zizan kontua. Ah, estela zeona. Eta, osa, Bartzelonan, oza, esan diazu euskaltegian, baina hortik, oza, nola agertzen da dazoneko aukera? Oza, hortik? Ba, claro, kontua da, dazonek grabatze ditu partidok Mediaproko estudiotatik, Bartzelonatik, eta, claro, orduan jendea bilatu zuten Bartzelonan. Horregatik jarri zuten iragarkia Bartzelonako euskaletzen. Ah, ostra. Eta, bai, horregatik enteratu nintzen, lagun bat asko ibiltzen lako euskaletzen, eta esan ziara, hau igual enteresatzen daizu, eta... Ostra, ze hona. Eta gaur arte, bai. Jode. Bai. Eta, oza, zu espero zenun, zure bizitza noiz, eta filologia ikasi izana, egongo zinela dazonen euskal taldeen partidak esatari moun ematen? Ez, inozik inoa. Hombre, beti haukideu, egia da, urte asko da makigula, lagun batzukin, batez ere. Bai. Txoakeri horrekin hola
Eozer, bizitzako eozer gauza kontatzea futbol partido bat izango balitz, o pelota partido bat izango balitz bezala, igual. Atzo gauean, luzapena egon zen, oizeko lauak arte, hola, joakeri hoi, eukideu, denbora, denbora urtetan, eta, behaz, eiek esan behar zian, hemen bukatuko nula, txorakeria erdi profesio bihurtuta, lanbide bihurtuta. Bai, bai, ze ona, jo, ze ona. Eta zer moduzkoa da? Osa, ze azkenean bai, osa, zu prest ikusten zeinan, hasi zeinanean da zonen, zu prest ikusten zenun zure burua horrelako erronka bat, jode, aurre eramateko? Ze, ostras, da zon kate azkenean, ja mundialki ezaguna da, eta jode, ba, euskarazko ordezkari izatea, ostras, baka bere pixua, ez da? Bai, a ber, nahiko jo modu inkonsciente ni nula uzet, eh? Ez naiz konturatzen ez da zema jendek, ez galdetzen ez da zema jendetik ikusteun, orduan, ez nahi, nire estudio neotena ez ni bakarrik, orduan, yeah. Ez naiz gehi konturatzen ez da ze peragin izan dezaken, o zema jende da hon, o... Eta, bueno, hoi bai, urduri, hasieran gote ez, lehenengo partidua hasi baino lehen, egizu nola izatean, gol partida hasi aurretik, bai. Iragarkitatik gueltan, azkenengo anuntzioa izatea, o, musika jartzeu beba, tope, bai. Tun. Momentu hortan pentsatu, ze kristo itete, men? Etxea, jungi be. Bai, bai, oso urduri. Bai, yeah. Bueno, gero... Bai, pixkanaka, ba, gerozta lasaiago, dena egin bezala, suposatzet. Bueno, gutxika. Galdetzute, jazen zan, lehenengo partida? Nere lehenengo partida? Eltxen ustez, reala, eltxen. Oida, abuztuak, lehen urteko, abuztuak 27. Utxeta bat, ez da? Zango zan, utxeta bat, bai. Bryce Mendezek sartutun guatzen aizola motzetik. Bai, hori da. bai. Bueno, hemendik, jende fidela duzu, eh? Kirolunez dio, haupa Jokin agur bat hernanitik, haundile, Jokin makina zeparrak... bueno, zaletuak bat juzu hemendik, eh? Bueno, poste naiz. Ez dut ezagutu, nire lagunak ez dute ikusten, orduan nire lagunak ez dira, seguro. Ez dauzkat, lagun futbol zale oso gutxi dauzkat, eta... Hendik kuadrian, uste pare bat edo bakarri gaudela ikusiten nahi nire zerbait, baino... Bai, jendek idazteit eta bat, eta, bueno, dia esan pozik, jende... Arredakin, oso jende jatorra. Aziran Twitterra goatzen naiz, irikin nula pixka, pentsatzen, buf, Twitterren da hon tiburoi kuadriakin, mene egurra jasoko dut, seguro, baino. Ia esan, bueno, oso guztua. Twitterren egurra jasoko duzu beti. Bai, egia, ez baino, nik ustete euskeraz izateagatik, jendeak baukala beste sentsibilitate puntxu bat, edo nik uste, bazkatuta da honak ez ditela ezer esaten, edo espainolea aldatu dezake, hoi daukagu, ez, abantaia hoi daukagu. Errazasuna, ez, bai. Abantaia, edo, bueno, entzat, aukera hori daukagu. Ja. Latu dezakegula, ez pasaigu gustatzen. A ber, bueno, nik uste azkenean Jokin, jode, ze nik uste, ikusten bazo gaur egungo pixkate panorama, ez da, komunikabideetan, euskararekiko, ez, jode, bakatzu Euskadi Irratia, bai, bueno, hor daudela jotake euskarazko partida guztia, ba, ematen, baina hortikat, ez dakagu nolabait onako, jode, gure futbola erretransmititzeko beste erramintarik. Osa, azkenian dakagu Euskadi Irratia, baina hortik kanpora ez dakagu ezer gehiago. Orduan, jode, ba, zunalako pertsonak eukitzia, gaina dazonen, jo, ba, nik uste, igual, ziurrena, pixoak enduko diozu, ez? Baina nik uste dut, jode, oso garrantzitsua dela, ez? Gure hizkuntza, ba, jode, ba, ez galtzera emateko? Bai, a ber, egia da futbola izanik, ez? Futbola dan, ba, ez dakit, masiboakin, edo... Ba, bueno, netzako badala garrantzitsua... Ez dakit, ba, zehona besti bat esatezuna, nahiz da euskeraz izan... Bueno, baina, esan nahi, futbola bezalako... Ba, oiz, gauza hain masiboak euskeraz izateko aukera eukitzeak behintzat, ez dakit, umentzak, honi goatzen nahi zabidez, umean intzanen, ETV bateko partido mitiko hiek, eh? Yeah. Ronaldo Nazario, eta bat, Ronaldo Ona. Ronaldo Ona. Oida,
ETB-ko larumat gaueko partida mitiko hiek, euskeraz nola ikuste genitun da, baina, bueno, bai, hoi bukatu zanetik, ja esan, irratin nik, bueno, tarteka entzun izan dut eta da, eta, baina bai, netako garantzitsua dara, bai, telebista aukera aukitea, ezta. Gaina egia, Movistarren, la pizkat kompetentziai gurpizkat emateko da, gratis. Egia da, batzutan, Euskadi Irratia edo Radio Euskadi. Ez da hori urtatuta euskera ikusi daitekenik. Claro. Movistarren, orduan. Yeah. Bueno, hori ere... Ay, baina eta zuenen emate izu aukera, diot, osa, zuenen jartzi izu euskarazko aukera, bueno, eustet galiziar taldekine bai, galiziar hauste dut da, eta gero katalana bai. Bai, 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 katalana bai, eta Valentzia, no, jara, bior separatu ditu, Valentziarrak, eta Mallorca, Mallorca, Valentzia bai, bai. Eta, bai, ez dakit zelan batzea samarren, punitak, bueno. Ez larritu, ez larritu. Jo, eske, ni benetan, txundituta nao, ze, ezken nien, jo, ikustet, hori, gaurko komunikabietan, ez dio, ez zaiola euskarari ematen, eman bertzaion garrantzia, nik ustet galdu iten nahi gela. Osa, zuk ez dakazu sentsazio hori, nire, igual ja pixat, komunikabietatik mugituz, alde batera, ikusita gaur egungo gizarte panorama duna, etzu, ez dakazu sensazio, igual pixat, komunikabietan, jode, indarra galdu duela euskarak. Bai, komunikabideetan, ez dakiz esan, komunikabideetaz gain ere esango nuke gazte jendeak eta, bueno, gero eta aukera gehiago daukala, zen esate genuna, ni humean nintzanen, ze aukera genuzkan, ba, ETB bat, eta beste laukateo, bosto, ez dakitzen bat da, beste amar gehienez, txokate gutxi, eta gaur egun daukaten material pila bat, ez, espainolez, edo... edo inglesez, o daukate daukagu, eta, bueno, egia, bueno, nire zaila ite zaitela etorkizun bat ikustea da presentzia aukiko duen, ez? Yeah. Azkenen, gero ere jartzea politikak, obligazio politikak, eta eskoletan eta da, eta oso zuzena dan jendea motibatzeko euskara zitea, baina, bueno, nik uste... Ba, bai, aldan neurrin, bueno, ni bintzat saiatuko naizela, eskun daukaten gutxiakin bintzat, baina, bueno, futbola, esaten una futbola azkenen dan masiboakin, ba, euskeraz ikusteko aukera eukitzea bintzat, tira dare bai, lehen komentatu den izan, oain etorri zait. Bai. Ba, beste dazonen adibidez, bueno, euskerazko kalitatezko zerbitzu bat, tengo nukela guztua, kalitatea ondigoa daukan zerbait, adibidez, espainolez sei pertsona dute, ja, ozazpi, otakitzen bat, partidu bakoitzen, eta ni bakarrik egote naiz, eta orduan, bueno, esan, ulertu dezaketela de bai, ba, jendea nazkatzea, beti berdinaz, edo beste batekin hongo banitz, betire, ez, tikitaka hortan, erresagoa ingo litzake, nik uste, eramangarrigoa, jendeantzako ere, harinagoa entzuteko. Ja, hori egila da, baina, mantendu berdia hor, laurogeita mar minutu hor, jotakezu akarrik, ostra, mantendu berdia, eh? Bai, batzutan luzeitea, zentsa, batez ere galtzen nahi danen euskal taldea, nik ere reala nahi beti eta osasunana tarteka. Eta batzen nahi pasadan urten, partidak gogorren nahi entzitaitena, osasunak zaharren jokatu zunak Getafen aurka, utxe eta bi galtzen hasi zan, bi jokalari espulsatu zituzten osasunakok, eta hogeita bargarren minutun igual, partazan ordu bat, eta utxe eta bi galtzen, da bi jokalari gutxi gokin, Ez nekin zesan, ja. Bajoia ondia zan, ja, ez? Ze ondia, barkatu? Bajoia, diot, oso ondia zala, ja. Ba, ja, ez dakizula zesan, esan, gaina oso forofo itet, esan, euskal taldean alde oso argi ikustean ahola, ez? Eta, bueno, galtzen di joanen, ba, luzein, eteke. Ega, nahiko sorte duna izan aizela, ze... Realak pasadan urten nintzun demoralekin, da urten nahi danakine bai, da osasuna gelen urten kizun demoraldi dintzun, orduan. Bueno, gauzak erraztu ditu horrek, baina no. Baina, bueno, bai, dutzen daiteke... Diozu, jokin azkenien, freskotasuna ematen diozu, bai, fixate,
ba zuzeneko ari, azkenean batzutan gola sartzen zunien edo, jo, hasten zea, edo kantaka, edo kantaka, nik batzen az, zein zantzan, atletikekin izan zan uste, atletikeko partia batean, sarri, sarri! Ez baina, hoien itzen ni, hoien ere lankidea zan. Ah, hoi zure lankidea zan! Ostra, bale. Nik atletiken partidok ez ditut iten nik. Aitzuzu iten. Nik bakarrik itet realana eta osasunanak parteka. Barkau. Kantatzen duna eta bai, nelan, Julen Aspe da. Ah, bale, jo, eski. Ete programa badaukela eta. Ba, iruditu zitzaidan zure hotxa zela, jo. Haze. Bai, asko kezan diate eta pentsatu, jo, bai, atakite. Kuriosa itezait jendeak naztu. Bai, benetan, osa, gaina, osa, guztiz ziur neon. Zuzinela. Ez, Julen da. Egia esan, bideoiek lagundu zuten, bueno, jendea behintzaten zera, ez que pasaren urten oso promo gutxi intziguten, ere ustez behintzat. Bai. Ustez hemendik aurrea gehiago, ahiez, espainolezko esatarik eta esan ingo dute euskera zituzeko aukera den goala. Lehenengo aldiz, ustez, bengazten, ozakit, baina laizzer behintzat, espero deu. Esatea, eta bai, ze pasadan urten, ba, egia esan Julenen bideok izan zian gehien bat zabaldu zutena, kontua. Bai, ez zehona. Euskeraz ikusteko aukera zehola. Esken, nire didez, behitu gini batzen az, EITB-en, leheno, bueno, reala bigarren baian zehonean, jode, aste bururo realaren partia genuen, eta euskaraz zan. Kriston goztamena zan, nire batzen, txigila nintzen, nire jun, zakit, amar bat urte. Eta nio batzen naiz, realeko partidak aste bururo EITB-en euskeraz. Ze ona. Ze sentsazio polita. Eta orain, egon bertzea hor zapina egiten, ea, dazon dudan, ea, ze bestela, eske zaukat ikusteko aukerarik, euskeraz. Eta nik uste tena da. Oiturak ebai aldatzen nahi dela, eta kontuatu naiz, eta ematen, kalea ateratzen ez, eta talia dala. Iruitz ezait, gerozta gutxiko ikustea la futbola tabernetan. Bai. Gerozta jendeak, gerozta gehiago etxetan ikusteula. Eta aparte, bueno, pirateoa eta kontu guztioiek, ez? Bueno, ulertetela karestia dala futbola. Gaur egun. Eta, karestia. Bueno, euskeraz ikusteko. Bueno, esan diate, hau, oztakit esan marko nuke, baina. Bat emaz ezagutzet pirata lortu duena euskeraz ikustea, baina ezakinolaitean. Ezakinolaitean, da, jakitetenen ere, jakitezan alkoeten, baina. Bueno, jakerren bat balima da hor, real, web horria jakeatu duenak, jakingo du nola. Ostra, gaur, eukideu bai, gai, egila. Eukideu hor jakeua, realan kontarekin, datuekin, bai. Bai. Baina bai, nik uste, hau, bixat, orokorra dela, ze, bai, leheno gendun, bueno, bikoizketa, ez? Bai, nik horatzen ez, Dragoi Bola, Doraemon, Sintxan, danak euskeraz ikusten zen ditun EITB-en, ez? Eta orain ja, oso zaila da, lortzea, bikoizketa, bueno, ni, eske, igual hau petxonalki ikustete bai, ze, ni bikoizketa ikasi nuen, bai, Euskal Herriko zinema eskolan, eta goatzen naiz, nire irakaslearekin hitz egiten honi buruz, bai, euskarazko bikoizketa asko galduzula, ja etzela ia egiten, irratiene bai jartzezu irratia, eta euskadi irratitikat juzu hola kuñak euskeraz, bueno, ni kadena serren egiten lan, eta bizpairu daude euskeraz, eta gaina askotan oso gaizkik arabautaz, igual esatariak ezakite euskaira, horren azkenen, euskarak asko galdu. Osa, hola orokorrean ikusi eta bixat nola baiteko balantzea teinez, euskarak asko galdu du gure komunikabeetan, indar asko galdu du. Bai, aurrekon ikusi duen estadistika bat, ez nahiz batzen oain zemaki zehatza, baina garai baten umek, uneko zenbaten ikuste zituzten marrazki bizitunak euskeraz, eta gaur egun zenbat ikuste duten, eta pasatzen, 20 urtetan, uneko 80-etik, uneko 7 delako zerbait. Ostra. Eta astakeri bada, ez? Gero horrek bai abaritzea usteula hor, ez? Denongan zerbait, denogat da azki bizitunataz, ez? Umetan itezunak azkenen markatu ezaitu da. Eta pentsalazten. Eta kitoin hola berreskura itreken, suposatet, bueno, EITB-en politikak eta esan nahi, garrantzia hundia daukela, euskerazko aukera, baina esan nahi
kompetentzia gero eta handiagoa dela, eta hor tartea nola egin, bueno, zaila irutze zaitzatik, ez da, batzutan ez da aukera naturala, ez? Izan behar du aukera, ba, ez dakit nola esan, aukera politiko bat, edo aukera militantzia gatik itezun zerbait, ez da... Yeah. Osa, nahi, edo gehi aukera euskatu, bat, zeratik aukeratu zer euskera, ez? Batzu igual bai, naturala eta zailako, eta zure hizkuntza dalako, eta bar, baino... Ba, igual, gehienok, katetatik atera behar den zerbait da, nik usteet, ez? Bai, bai, bueno, esparru guztita da eman, ez dakit, aia, atzatzean, gaur egungo ba, hemen Twitchen, YouTubeen, ez dakit gaur egun kontsumitzean ba, formato guzti hauetan ere, zabaldu barkoa pixkanaka, ez dakit azken. Bueno, adibidez, kongresoan aprobatutako bueno, mozillo bat den, edo lege bat, oain, ba, zure ama hizkuntzan hitz egin ahal izatea, gazteleraz aparte, ez, euskera dugu, katalana, galiziarra, ustete bai, valentziarra, ez, orduan, bueno, pauso txikiak ematen dira, Espainia mailan esaten da, ba, dirua zaborrea botatzea dela, baina, bueno, gure ikuspuntutik, ez, euskaldun bezala, ba, jode, aurrera pauso garrantzitsua da, nik ustet. Bai, ez dakit esan. kritikoa guazea, igual. ez da, kritikoa nahizela, baina, bueno, egia esan marra bali maizut, irutetza ez pixka posturearen kontua, ez? Ola, yeah. Ez dakit, bombo handia ematez aile, olako goze, eta gero azkenen praktikan ez dakit ematean jo laguntza eguten. Ola, tajada handia ateatzez aile, irutetza zait, ba, joku horrei, joku politiko horrei, atzuk alde eta beste kaurka, ez? Euskera jaz... politikakin nasteanen, Iruite zait kaldu ite dugula irabazi baino gehiago. Baina, yeah. Bueno, den ere irudipena da. Eta, bueno, jajuteko pixate honekin isten, ez? Jokin, zemen azkenean bakizu guan kluben, ba, realari buruz hitz egiten dugula. Bueno, ba, zure... pixatu zure iritzia jakin realari buruz. Ze, nola ikustezu taldea, ze gaina, bain zu partidake ematituzula, ba, zemuz ikustezu taldea. Bakagu plantilla, bakagu taldia zerbait politia eta ondila egiteko aurten? Ba, hei, nahi iruditzen zara, ez. Ja, politia izaten nahi da, nik uste, esan nahi, ez da zerbait politia dengo dula, zerbait politia gertatzen nahi dala iruditzen zaitu. Nik ez duen, Salzburgon gertatu zan adibidez, nik duela urte batzuk, o, ikusi deun ez bai, Championsen reala, olako errastasunakin irabazten, etxetik kanpo, eta etxetik kanpo, partidu askotan, ez? Aurreko bai, nolen estadistikak bai. Bai. Etik kanpo iritsi zait ikeragarri diala, ez? Garai baten bueno, metropolitanon aurreko galdu inutzu baino. Sentsazio hau tizuna etan, garai baten ematen zizkiguten egurrak, ez? Bai. Gaur egun ez da kaso ez daukagu sentsazio hori, ez? Ni bai, konfiantza desente haukat indezakela bai, indezakela zerbait txukuna realak. Iritsi zait taldea ja gero ez dakit konfiantza hondigokin, eta bai, zaitik ez, ez zaitiru iten Benfica, direz, askoz talde hobegoa, ez zaitiru iten, orduan, zer gauza gerta itekela irutzen zait, Interrei beha, Inter, oe, azpitzapelduna dala, Championseko azpitzapelduna iola, irabazteko puntxu neotea, oe, ja, gauza hondia irutzen zait, orduan, bai, kristona. Hor kriston lana egonda azkenian, ez da, nik uste, ikusten dugu, reala bat, haundila egintzaigu reala, ez? Nik uste, ez? Ez zitu inda. ja ez da ume txikilloi, ez? Bazitu laola, nola baiteko, jode, ikusten zen izkion gauzatxoak, ez? Ikusten zu, jo, baka etorkizun politxa, ez? Baina jask etorkizuna, oraina da. Osa, ja, ikusten, hemen dugu, ez, reala. Eta nik uste hori dela garrantzitsuena, ez? Imanolek eta bere staff guzillak lortu dula reala Europa mailan, ze ja, Liga mailan bakigu, ba, errespetatu da dela, dola, baina baina Europa mailan diozuna, ez? Salzburgoko, Salzburgon barkatu irabazi izana, eta nola irabazi izana, oain zoaz Lisboara, eta Lisboan, nik uste,
ez dut esango beldura egutela, baina bai egila dela, beraien bola ez dela hobena Championsean, gutxinez hasiera ez da hobrena izan ez, eta jo, ba, errespetu handiz itxoingo digute urrengo aste artean, orduan, jo, ikusten dugula benetan Realak zenolako maila hartu duen azkeneko urte hauetan, ez? Bai. Bai, eta zentzula Benficako partidoan ikuste klabea izan daitekela, ez? Bai. Behaiek hor larri-larri da biltza, eta lehenengo zati hortan aguantatze ba urrealak hor horrekin jokatzea bere presio jokiko dute, eta nik ikuste eta aukerakin ikuste reala, bai. Bai, bai. Porra bat egiteko apostu ditegu? Apostu ditegu? Asteartako edo... Asteartako, Mallorca bai garrantzitsua dela, baina bueno, guazten pixkate gure bista jartzaia Championsean. Eite Mallorca uste teterrikoa autobusen eta sartukola zuzenen zelaia, no? Autobusa, hola, bitixutakoa, inglesak izatea, hola. Hor, porteria horren jarri, da... Anoeta zarra ukiko izango bagenu, ez? Irkiko ziren, ze, atean dillak, sarrerako atean dillak, ez? Eta autobusa zuzenean barrura, ez? Barrua, no. Bai, bai. Ez, baina, Benficari begira, venga, apostu bat. Zer uste zuen gobe larrealak? Benficari begira. Osta, partidu gorra. Ez dakit, hombre, nahi. Ni utxeta bateko bat firmate, bueno, denok ikusten den firmate dela. Bai. Baina, bai, aguantatzea, nire ustez, lehenengo zatin aguantatzea, eta hor pixkat iritsik... Baina, bueno, erresa da esaten, gero, euskal, igual iruzatzezkiko lehenengo zatin da, zituloa. Baina, bueno, nik ustez klabe izan daitekela hor lehenengo zatin pixkat psikologikoki aguantatzea, eta behi presio hortan... Presio hori sentitzea, ez, azkenean baientzat hilala bizi. Irabazin mardute, eh? Hilala bizi da baientzat, azkenean, ze, usteet, 0 puntu, ez, puntu, ez, 0 puntu, 0 puntu, oza, bila... 0 puntu, usteet, bai. Bila galditu uste, orduan... Bai, eta reala nahiko eroso iristea, orduan, berdinketa balio dezake, igual, bueno, bai, jode. Baina esango duke, bai. Baina sortea, deun, aizu jokin, esan dizkizutu hogeita mar minutu izango ziela, hogeita zazpi dara matzagu. Eskerrak eman, Guan Klubetik pasteagatik, lehenengo euskarazko saiontara etorri izanagatik, euskara pixkat edatzen saiatzagatik, eskerrik asko bai zure lanbideagatik dazonen eta zure lanarengatik. Eta joe, ongi etorria zarela Guan Klubera nahi duzun... egunean, berriz ere. Bai, eskarrik asko zuei, da, bueno, sorte hon, eta eskuminak entzuten dago jende guztiai, eta, oize, atope, egurra. Atope, jarretuko dugu. Eskarrik asko jokin, besarka handi bat. Bai, zuei, beka, zaindu, aio. Aio.